politikan eta herrigintzan aritzeko ezinbestekoa dela lehenengo eta behin herria maitatzea. Eta herria maitatzeko herritarrak errespetatu egin behar dira. Proiektu jakin badaukagu, euskalduna gara, nazio bat eraikitzen ari gara, da badakigu behetikan gora, udaletatikan, batzar nagusietatik, legebiltzarretikan, betikan gora, nazio bat ez dela ahultzen, sendotzen baizik, betikan gora eta jendearen parte hartzearekin. Azkenean, balio batzu dauzkagu. Eta balio horiek bideratzen ditugu herrigintzan, herriaren alde, eta batez ere pertsonak hartuta oinarri bezala. Beraz, gizarte politiketan, pertsonen inguruan, eta gutxien dezaketen pertsonen alde egiteko daukagu determinazioa eta daukagu implikazio pertsonal oso importante bat. Enpresak ongi baldin badihoazte, gizarteek edukiko ditu enpleguak, edukiko ditu zergak eta edukiko dugu kapazitatea behar dan bezala banatzeko aberastasuna gizarte osoan modu erakatuan. Hori da Eusko Alderdi Jeltzalearen helburua eta modeloa. Alde batetik gizarte politiko sendo batzuk eta horretarako ezinbestekoa da baita ere indar ekonomiko bat gure enpresen eta gure langile eta enpresarien eskutik. Beraz, oreka hori da une honetan jokoan daukaguna Gipuzkoan. Gipuzkoak merezi duela beste gobernagarritasun mota bat, beste gobernagarritasun eredu bat. Eta zein jarreratan oinarrituta? Irekitasunean. Entzun egiteko prest egotean. Elkarlanean aritzeko borondatean oinarrituta. Hori da gobernagarritasun eredua. Oraingoarekin alderatuz Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Markelek Gipuzkoan eskaintzen diona Gipuzkoa osoari. Irekitasuna, entzuteko prest egotea, hurbiltasuna eta elkarlanean aritzeko borondatea.